Egunon, hasier naiz eta mentxe nola lanerako bidean. Iristen naizen bitartean, nire lana izugarri gustatzen zaidala esango dizut. Taldean egiten dugu lan, ideiak partekatu eta abian jartzen ditugu. Lanak, ordutegiak antolatzen ditugu. Gainera lan honetan etengabeko ikaskuntza da. Beno, iritsi naiz. Ez dizut esan zertan aritzen naizen, ez? Moda handa bat daukat altxasun. Eta zuk ere, komertzientea izan nahi duzu? Nahi duzu eraldatu, kudeatu, berritu, ekin, planifikatu, hazi, ikasi, sortu, merkatari izan nahi duzu? Zu ere merkatari izan zaitezke. Bisitatu merkataritza.nafarroa.eus eta lehen urratsa ematen lagunduko dizugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.